Bizkaiko diputatu berri hori hori zen zuen helburua? Bueno, gure helburua zen alde batetik talde parlamentarioa mantentzea, hori zen helburu garbi bat, eta posible bada, bozkak gehiago izatea, hori ere beste bat bada, eta noski, ordezkaritza gehiago izaten badugu, ordun eta hoe, eta bai, ez dakite erronka bezala planteatu dugun, baina gure erronka batez ere zen taldea mantentzea, eta oraindik emaitza gehiago jasotzea, ez, orain dela lau urte jaso genitunak baino, ez, hori ezian, eta uste lortuko dugula, bai. Gipuzkoan hirugarren diputatuaren aukera ere ikusten da, 2000 botoren bueltan, horri buruz zer? Baita ere, hori ere aukeren artean dago eta pozgarria litzateke horrela izatea noski baietz. Beti ari zarete gau magiko berri bati buruz hizketan, baina egia da, zuek botoak irabazita ere, hori baieztatzen bali madai gande horretan, badirudi Alderdi Popularrak eta hala diote inkesta gehienek gehiengoa izango dutela, eta hor ikusteko dago PP eta Voxen arteko gehiengoa sortuko te den. Bueno, segun eta ze inkesta begiratzen dugun, ez, denetari dago, egia esan, eta uste aukera oso irekiak daudela, eta benetan gau hori iritsi arte ez dugula jakingo zer gertatzen den eta zer gertatzen den Espainiako eremu horretan, ez nola geratzen diren gehiengoak. Ikusiko dugu, denetari dago inkestetan esaten dizudan bezala, horren arabera ikusiko dugu, nik uste gau horretan begiratuko dugula nolako mapa geratzen den, ez, eta egia aldez aurretik esan dezakeguna dela, Euskal Herrian behintzat mapa bai desberdina izango dela, Estatu Espainolean gertatzen da nari begir erreparatzen badiogu, ez. Dena den, zuk zalantzarik baduzu, Alderdi Popularrak lehen indarra izateko nahikoa bez izango ote duen, edo egintza jolitekeia da hori? Ez dakit, nire naiz ausartzen orain esatera zer gertatuko den, benetan irekia ikusten dut, gerta daiteke edo zer gauza, arrisku hori badago, ze azkenian PP balin badator da PP eta Vox izango dira, hori garbi da, beraz, arrisku hori hor dago, ni konfiantza dut ez dala gertatuko eta nahiko alternatiba bat egongo dala, eta batez ere uste alternatiba hori etorriko dala estaturik gabeko nazio hoiengatik, ezkerreko boto horrengatik, bai Kataluniatik eta bai Euskal Herritik jasotzen ditugun bozka hoietatik etorriko dala alternatiba hori eta posible izatea eta PPP Voxen alderdiek suposatzen duten arrisku horren aurrean, alternatiba hemendik etorriko dala, hemendik Euskal Herria Bildutik eta Kataluniatik ezkerreko boto horretatik, ez. Zein oihartzun, zein mugimendu aukera izan dezakete, zuk esaten duzu bezala independentziaren aldeko alderdiek, subiranistek, kongresu berri batean eskuinak zabalpena eta igoera handia baldin badu, zer jokatuko du, jokatu beharko luke Euskal Herria Bilduk? Gobernuan balin badago, eskuina, diozu. Eta gehiengoa lortzen balin badu diputatuen kongresuan. Bueno, gehiengoa lortzen balin badu diputatuen kongresuan, mantenduko dugu, orain arte mantendu dugun guztia. Gu esentzian ez ditugu gauzak aldatzen, eta uste ez dugula egin behar. Gu oso hildo, oso zehatzak ingoaz Madrilera, eta bi eremu horretan, orain arte bezala, bi eremu jorratu ditugun, bi eremuetan jarraituko du jorratzen, alde batetik aurrerapen sozialak lortzea eta beste alde batetik ere gure nazioaren eskubideak errespetatuak izan ditezen eta albalitz, ze esan bezala konfiantza daukat gauzak ondo aterako direla albalitz, eta usteet hortan ere eragina egin behar dugula eta atentzioa jarri behar dugula datorren legegintzaldian, aukera balin badago, gauza gehiago berreskuratzeko gure herriaren tzat, ez, bai autogobernuaren aldetik eta baita ere nazioaren paper hori eta beti zintzilik dagoen arazo hori, lurralde arazo hori, irtenbide bat ematen, bidea ematen gutxienez hasteko. Halare, erabakitzeko eskubide herri buruz ez da eztabaidatu kanpainoetan, ez da apenas hitz egin. Ez, eta erabakitzeko eskubidearen gaia bai jarri behar dugula mai gainean datorren legegintzaldian. Nola? Nola? Bueno, lehen da bizi, Euskal Herritik begiratuta, hori hemen Euskal Herrian landu behar den zerbait da. Horrek gehiengoa handi bat behar duen zerbait da, gehiengoak eta akordiotatik hemen bertan lortzen ditugun akordiotatik hasi behar dira, hori da abia puntua, eta gehiengo horrekin eta hemen akordatzen denarekin Madridera joan behar gara. Nik uste hori garbia dela eta ibilbide garbia dela. Beste ozer gauza egiten balin badugu edo Euskal Herria Bildu
bildu bere aldetik edo EAJak bere aldetik ez da inora joango. O, hau herri bezala planteatu behar den zerbait da. Hau ez da alderdien kuestioa, hau da herritar gehiengoak, euskal herritar gehiengoak duen nahi bat eta horretan lanean aitu behar gara, baina beti ere hemendik akordatu behar ditugu gauzak eta euskaldun bezala, herri bezala Madriden aurrean gauzak planteatu behar ditugu eta baita ere, eta nik uste lagungarria izango dela, Katalunekin eta Galiziakin ditugun aliantzak, Benegarekin eta Eskerrarekin, hoietaz ere baliatu behar dugu. Azken finean, lurralde arazoa Espainiarena da, Galizian gauzatzen da, hein txikiago batean, nahi balin badezu, hemen gauzatzen da, ikusten da, eta Katalunian gauzatzen da, eta ikusten da. Beraz, ez dago soluzio bakar bat, ez dago soluzio bat Kataluniarentzat, ez dago soluzio bat Euskal Herriarentzat, guztiontzat behar da soluzio hori. Hizkuntza gutxituen gaia ere herrialde horiek guztiak elkartzen dituen zerbait da, kanpainan entzun dizugu esaten, euskararen ba eskakizunen inguruan atera diren azkeneko epai horien aurkako iritzia zer egin liteke diputatuan kongresutik horren aurka? Bueno, lehenik eta behin, hori ja, Jaurlaritzak suposatzen dut legalki errekurso bat aurkeztuko duela, hartu den erabaki horren aurka edo defensarako, gure defensarako, baina autonomi, udaletzen autonomia ere babestu egin beharra dago. Eta gero eta urratuago geratzen ari den zerbait da, ez? Bai finantziazio aldetik, techo de gasto, izeneko figura horrek nola baite murrizten dituen udaletxek duten aukerak, bere baliabidetaz nahi dituzten erabakiak edo behar diren erabakiak hartu alizateko, eta baita ere euskerarei egindako erasoa, ez? Hori garbia da, eta azkenean da autonomia errespetatzea, autogobernua errespetatzea bada ere udalek dituzten eskumenak errespetatzea eta hortan nolabait blindatu egin behar ditugu ere Madrildik. Ekimenik eramateko aukera planteatzen ari zarete, ekimenen bat diputatuen kongresura, esparru horretan? Bai, eta izango da lehentasuna ikusi behar dugu, ia nola, oraindikan ez dakigu sententzia horren edukina, ez dugu ezagutzen, bakarrikan dakiguna da, komunikabide esan dutena, beraz, ikusiko dugu zer dioen, nundi jotzen dion eta horren arabera hartuko ditugu neurriak eta ze planteatu daiteken. Itz egin dezagun ekonomia horri buruzko proposamenak egin dituzu azken orduetan, besteren artean, lanbide arteko gutxieneko soldata 1200 eurora igotzea eta gutxieneko pensioak 1080 eurora. Urratxak eman dira legealdi honetan bi alorrauetan, ala esango zanuke? Bai, eta gainera gure lorpenak izan dira, gutxienezko pensioak igotzea lortu dugu, eta alargunen pensioak ere, hor gure lehentasuna izan da, eta lehentasuna izan da ere, uste dugu, ezin garera honetan geratu, lortu dugunean geratu, eta berriro martxan jarriko gea datorren legegintzaldian. Azken finean, hemen behar ditugun gutxienezkoiek, hemen bizi dugun egoeraren errealitateari egokitu behar zaizkio, ez da berdin, ez dakit esateagatik Murtzia edo Badajoz, handagoen bizitzak zenbat kostatzen duen bizitza aurrera eramatea eta hemen daukaguna, ez? Ba, alokairuen preziotik hasita eta hainbat gauza, ez? Beraz, egokitu behar da eta horretarako hainbat neurri behar dira, ez? Eta ekonomiaz ari garenean ere, familiaren ekonomiaz hitz egin behar dugula iruditzen zait, batzutan makroekonomia handi horretara joaten gera, eta astu egiten zaigu zer den benetazko ekonomia eta ekonomia erreala, ez. Eta egunerokoaz ari gara familietaz hitz egiten ari garenean, ba, bere, eta oso garrantzitsua da, lan eta soldata duinak ere behar dira horretarako ekonomia suspertzeko, azkenean justizia sozialeko neurriak behar dira, eta alegin publiko bat, ez, ongizatea bermatzeko orduan. Horretan ere jarraituko dugu lanean. Ekonomia aipatuta azken egunetan kritikak entzun bar izan dituzue, zuek etzen utelako babestu lan erreforma sozialistek eta Sumarrek aurpegiratu dizuete. Hori alare ikusi dugu kontratu finkoak gehitu direla, ez dakit, neurri batean
zuen botoaz damutzen ote zareten? Inolaz ere ez, guk zuzena zen egin genuen, guk gure konpromisoa zen lan erreforma derogatzea, bertan bera geratzea, etzen horrela, aurkeztu zen planteamentu horrekin hori etzan gertatzen, beste alde batetik gehiengo sindikalak eta langileek esaten zigutena zen hori etzela onargarria, guk mezu hori ere jasotzen dugu eta ez diogu bizkarra ematen herri honek eskatu eta behar duenari, eta inolaz ere damuketarik ez, eta gero ikusi dugu denborak gauza guztiak bere tokian jartzen ditu, eta orain gertatu dena da patronala pozik dagoela lan erreforma honekin, aditzera eman du Alderdi Popularra bera ere pozik dagoela eta esaten dula ez duela aldatuko, beraz nik uste guk damutzeko arrazoirik ez dagoela, beste batzuk agian damutzen hasi dira eta zintzilik geratu ziren hainbat eta hainbat gauza berriro martxan jarri behar dira, eta ez da postekoa, zatikan ez da pena da momentu hartan ez eukitzea benetako lan erreforma derogatuko zuen beste lege bat, baina momentu hartan guk esaten genuenean gauzak aldatu behar zirela eta despidoak hain merkeak ez dala posible izatea eta hainbat gauza, orain babestu zutenak, erreforma hori babestu zutenak, hori eskatzen ari direla, ez? Bueno, oraingo legegintzaldi honetan, benetan kaso egiten diguten eta benetako derogazio hori iristen den. Asko hitz egin da azken egunetan gezurrei buruz, kanpainan entzuten ari diren gezurrei buruz, eta ezuei ere leporatu dizuete Eusko Alderdi Jeltzalearen aritik, gezurretan aritu zaretela, esan duzuenean, Eusko Alderdi Jeltzaleak PP eta Vox-ekin itun egin duela. Bueno, gu ekintzetaz ari gara, eta jendeak ikusi duen ekintzetaz, gainera ez, Gipuzkoan, Durangon, Gasteizen, Peperekin kendu dute H. Bilduri gobernutik, kendu dute Labastidan, Peperi alkatetza eman dio, EAJ-ak. Gipuzkoako batzar nagusitako mailan egoteko bozka eman dio EAJ-ak Peperi. Bizkaian aldiz ez, eta bueno, atzo bertan Gasteizen akordio publiko bat egin dute Peperekin Tubisa eta Ensantxe 21 ente publikoko lehendakaritza lortzeko. Guzti horiek ekintzak dira. Eta ez da Euskal Herria Bildu, baizik eta Alderdi Popularra bera da, akordio hauek daudela esaten duena. Ez dakit, hori esan dezaket, ekintzak dira, eta jendeak ikusten du zer hartatzen ari da, nik uste ekintza baino froga hobeagorik ez dagoela, ez, hori horrela gertatu dela, jendeak ikusi duela eta jendeak ikusiko du, ez, bestela hainbat eta hainbat galdera hor zintzilik geratzen direnak daude, ez, zergatik eman dio alkatetza EAJ-ari Durango PP-ek, zergatik EAJ bigarren geratu den toki guztietan gehiengoak artikulatu ditu, nola edo hala Euskal Herria Bilduri gobernatzen ez usteko, ez, hori da gertatu dana eta hori da jendeak ikusi duena. Beraiek ukatu egiten dute? Baina eske ekintzak dira eta hor daude, eta akordiorik ez badago zergatik PP-ek eman dizki orduan Gipuzkoako Aldundia eta Durangoko alkatetza EAJ-ari. Zergatik asko kuritzen zaizkitze, adibide asko daude, ez? Ez dizugu orain arte sumarri buruz galdetu, iruditzen zaigu akaso bien arteko lehia badagoela boto baliagarriena zein den erabakitzeko, zuek eta sumarren artean, hemen Euskal Herriko boto emalean artean, zer esango zeniok ezkerreko boto emale horri, zergaitik bozkatu Euskal Herria Bildu eta ez sumar? Benetan gauzak aldatzeko eta eskuinari aurre egiteko ezker independentistaren botoa izango dela erabakigarria, Kataluniatik datorren boto hori eta Euskal Herritik datorrena. Hori izango dela gauzak aldatu alizateko baldintza Madrilen, hori izango da. Sumar estatu espainolean, noski eta guk konfiantza deu, errekuperatuko dela, gertatutako guztiaz, eta espero dugu estatu espainolean emaitza onak eta txukunak atera alizatea, ze guztioi interesatzen zaigu horrelako espazio bat irekitzea, Madrilen ere,
ezkerreko politikak egiteko, noski baietz. Orduan onena desiratzen dio talde horretatik estatu espainolean, baina hemen erabakigarriak gu izango gara. Gerora begira ere. Yolanda Díazekin harreman hotzagoak izan dituzue, izango dituzue, espero duzue Yolanda Irene Monterorekin alderatuta. Ez, hotzak ez dira izan harremanak, ba, lan erreformarekin adibidez ez ginen ados, planteatu zunarekin, orduan guk gurea planteatu genuen, eta guk eusten diogu, esaten diogunari, ez? Harremanak ondo joan dira. Claro, gauza guzti horiek enduta, momentu horretako tensiotako puntuak enduta, baina ez da inbesterako izan. Gia da, Irene Monterorekin olabaiteko konexio gehiago izan dugula, batez ere proposatutako neurriengatik, ez? Horrez da ia talkarik egon, lan erreformak talkabiek eragiten ditu, baina harremanak onak dira. Ba, Mertxe Aizpurua, Euskal Herria Bilduren Gipuzkoako zerrendaburua, diputatuen kongresurako eskarrik asko, hiru egun gelditzen zaizkizue, beraz, astelenaren ondoren ikusiko dugu zer gertatuko den emaitzetan. Ondo izan. Hori da, eskarrik asko.